Gurdion berriozale, ando indik gaurko aurra Martin Ugalde Kulturparkean, erreakziora bueltan, korrika amaitu eta biharamunean, 2557 kilometro egin ditugu, Euskal Herriko 7 herrialdeak pasatu ditugu, 11 egun, 10 gau pasatu ditugu korrikarekin, Joseba Sarrionendia idazlearen mezuarekin amaitu da 20. Korrika hau, eta Sarrionendia gogorarazi dugu, Euskara biziberritzeko bidean bide luzea daukagula oraindik ere egiteko, lan asko daukagula egiteko, eta denen beharra izango dela, bat eta zuk hoien beharra ere izango dela Euskara biziberritzeko. Zubiak eta koloreak izan dira 20. Korrika honen ezaugarri nagusiak. Zubiak, Euskalgintzaren eta administrazioaren artean Santiago Zubian egindako bide horren erakusgarri esate baterako. Zubiak ikusi ditugu baitaren Nafarroako Herriberan, Ipar Euskal Herrian, aurreko aldietan baino askoz ere jende gehiago ikusi dugu korrikaren lekukoaren atzetik lasterka. Koloreak ere izan dira, jendetza handia izan da korrikan, aspaldiko korrikarik jendetsuena, aekako arduradunen esanetan inoiz izan den korrikarik jendetsuena, eta datu bat ere bada, jendearen kopurua adierazten duena, 46.000 peto baino gehiago osatu dira 20. Korrika honetan, eta hori kontuan izanik aurrekoan baino 11.000 gehiago jarri zituztela salgai, eta korrika Bilbora iristerako peto guztiak agortuak ziren. Amaitu da korrika, egin dugu bidea, berri ere hor izan da, 11 egunetan korrikarekin batera, zuen berotasun ere sentitu dugu, eskerrik asko, errepide bazterrean animoak eman dizkidu zuen guztioi, ondo ari garela eta zorionak eman dizkidu zuen guztioi, kritikak egin dizkidu zuen guztioi ere eskerrik asko. 21. Korrikaren alde topa eginez amaitu genuen atzo Iruñean, 21. Korrikan ere berrian izango da, zuen laguntzarekin, eta euskararen berri, korrikaren berri, zuzen zuzenean zuei emateko. Eskerrik asko guztioi, eta aurren arte. Yeah.